Bueno, guk diruik ez, baina jana badaukago. Eta kozinatzen hasiko da. Aurren nengo duna, kirolai normal eulako gauzak, haiten diet, arroza eta pastak eta olako oikoak. Toke berezi bat emango dugu, eta ingo duna arroza eta otarrizka entzalada bat, eta, lehengo baten behin genuen hemen kurri mahonesa bat, o saltza bat. Kurri saltza ezberdin bat aldatu ingo du, mahonesa daukat, esne gaina pixkat, limoizukua eta hori nahaztuko du. Eta izango dena, arroza, hemen, dago saltze dute bat berezia dela ensaladak egiteko, arroz mota ezberdinekin. Hau egosten jarriko du, 20 minutu gutxi gora bera, gatzakin. Otarraizka zuritu ingo ditugu eta egozin ingo ditugu baita, ero nahi izan ezkero plantxan. Baina, guke garbi jango ditugu, garbi jango du. Eta nahiko mahonesakin sartzen diola. Eta egizan errezeta hau, lagun batean pasatzean legun, eta berak zantzian, banana sartzen ziola, plátano sartzen ziola. Eta nik hori sekula erabili dut gazta, fruta, ezberdinak, kiwia eta ensaladetan, baina banana sekula. Eta esan zian, probatu, ematen diolako gozo puntu bat, eta esan, nik ere ez erabili. Gauza ezberdinak jun behar gara sartzen, orduan, otarrizkekin jungo zazu? Venga, bale. Andar, venga, orduan hauek, utziko dizut katillo bat, eta hauek ingo da, ez dakit, egon naiz pentsatzen, agian, kendu ia dena, eta justu azkenengo falange hau, utzi. Utzi, bale. Utzi eta ero hau heltzeko eskuakien ero, bete errexago eta txukun geratzen da. Eta horiek, bertan utziko dut. hemen, hortze, jarri, bale? Oso ondo. Eta ero, hau gorde, bakizue, azal hauek eta ero, arrain sopa bat eroin behar baduzue, oso ondo ez da. Hauek izoztu, eta gorde, eta beste egun baten, arrain sopa bat eroin behar badu, hortako erabiliko txu. Bale, eta nik hemen, bestaldetik, arroza gatz pixkat, eta egozten jarriko. Lander, gauzat, zara aurreneko saskibaloi jokalari gana. Eta hemen, ni behintzat saskibaloian, tamainagatik baita, noski. Askorik ez du jokatu, esan inoiz txikitan bai. Orduan pixkat, arauak eta oso ondo ez ditu kontrolatzen. Asko, batzuk gutxi hori dakizkit, baina, bakit bostek jolasten dutela. Hori da. Ze postuan jolasten duzuzuk? Nik kanpotikan jolasten dut alero modura. Eta aleroan, zein da alero lana? Ni gehien bat, nire kasuan mintzat, da balia egotzen duen pertsonari lagundu, eta gero, nola, bastante tiradorea naizen, iruko marrako jaurtitzailea naizenez, mintzat, jokaldi desberdinetan, nire irteerekin eta horrekin jokatzen dugu, batez ere hiru puntuko kanasta lortzeko eta faltak atera eta horrelako gauzak. Eta lagundu baloi egotzen duena hori zen ja? Basea, eta hori izaten da normal txikina, ez? Izaten da, normalan txikina izaten da, azkarrena dena eta abila dena. Eta horrek duen helburu nagusiena da, talde guztiak jokatu behar du, berak esaten duen erritmora eta berak esaten duen jokaldira. Berak agintzen du. Berak agintzen du, hori da. Hau da, 2 metro eta pikuko kankailuak eta txikina agintzen. Hori da. Mundua... Txikiak badauka ukasta berezi bat, Bai, Bai, are da normalean ez, jokaldio ensaiatutako jokaldiak izaten dira, ez? Entrenatutakoak. Pretemporadan izaten dira, denbora izaten da hor bertan jokaldiak ikasteko. Bai. Eta, entrenatzaile bakoitzak, batez ere entrenatzailek oso bereziak izaten dira, eta gurea oso berezia. Zein izan duzu entrenatzaile moduan urte? Porfirio Fixak. Eta, jokaldi desiente genituen, ez ditu asko moldatu, baina azkenean, gogoratzeko errexak zirena baita, hasi que, izan behar nizun, azkenean hori, entrenatu besteik ez dago, ez? Ez, azkenean da egin eta azkenean, pretemporarekin hori lortzen duzu, ez? Gogoratzea, ez aztutzea, eta mintzat lehenengo partiko hasten direnean ja dena buruan izatea. Baina horrek aldatzen behun beharko da, ez? Beste taldetakoa bekeratuko diagian zuen jokaldekin. Bai, normalean abendu aldera, lehenengo buelta bukatzen danean, hor, jokaldi bakoitzari egiten zaiona da, plus bat sartu, ez? Bukatzen zen alde batean, adibidez, barrura sartu edo beste aldera atera, eta horrekin moldatu. Batez ere, gure saskibaloiak profesionalean asko erabiltzen da partio jokatu aurretik, scouting izenekoa, dela jokariak aztertu eta jokaldi guztiak aztertzen ditu beste taldeena. Eta orduan horrekin ikasten juten zare baita. Partidua iristen da, eta jokalari batek markatzen du adibidez adarrak jokaldia, eta gukia badakigun nundi joango den jokaldia. Eta horren jokalarien habilidadeak hor erakusten dira.
Horren, eta bideoak eta alakoak ikusi behar zatik. Beste taldeak eta... Aurten ikusiteu, nire 11-12 urte profesionaletan ikusituen bideok luzeenak. Eta hori zera, entrenatzaile honekin nolan bereziki... Bigarren entrenatzailearekin lehenengo urtea zen, eta ni uste lehenengo entrenatzaileri gustora usteko bideoak ere luzegoak egin ditu, eta egia esan, ostiral goizetan, behatzietan, olako 45 minutuko bideo batekin, nik esan barra daukat, batzutan logurea desente jaten zaitela. Hori zen, horiek ez dira holan, krispetak enoan palomita jaten da hola, ez dira holako, ez. Eta loa rapatze baizu gaina, multa. Bai, Hombre, bai. Eta entrenatzea berandu iritsita, eta zapatiak aztu ezkero, eta... Zapatiak aztu ezkero, entrenatzea junda, eta... Nei aurten galtzak, behin. Eta bakerotan entrenatzen. Azkenean eskatu behar izan dituen taldekide batei, eta hurrengo gunean 3 tortilla eman zigor bezala. Bueno, zigorrak horre badie tortillak eta holako, zuk esan ditu ningo tortillak. Esan barrakoan nire aitak intzitura, eta ni behin saiatu nintzen eta bastante desastre. Bai. Orduan gaizkin, zuri gazten, aitek arri barruen hona, txorienea. Igual, bai, beak esan zian, zuzukaldea ikusiko dugu, bai. Nik, lasatarrak badukate, nik esautzen txupo, bergaran badaude, lasatarrak jatetxe lehante askoa, eta nik lagun badaukat, gorka lasa, baita txorienen ondakoa, eta oso sukaldari hona, eta... Ez da, eta zue abizenak ero zerbait dut, bueno, zugan ez, Nigan saskibaloia eta beste kirol batzuk. Orduan dakio ja, basea, gero ze postu gehiago daude? Markatzen dira jugadoreak zenbakiekin. Bat zenbakia da basea, bi zenbakia izango zen eskolta, ni izango nintzana, dala azkenen tiradorea dena. 3 zenbakia da aleroa izaten dela ja haundigoa dena, eta laguntzen duna, igual barrutikan jokatzen pixkat, eta bueno, reboteetan gehiago laguntzen du, eta horrelako goztan. Gero dago, 4 zenbakia dela egal pibota dana, horrek egiten duna da, 5 zenbakia haundiena denari tokia utzi kanpoti jokatuz, eta 5garrena da, Haundina. Eta horre zer dira, izena? Pibota eta egal pibota. Eta hori esatea, ze hori badago, zuk esan duzuna, basetik hasita, bat 80 inguruan erabiltzen dira normalean, edo txikiagok. Eta gero, hor erdian burrukan ibiltzen da denekin, 2 metro eta pikuko... Metro bat 85-etikan, 2 metro arte, dago, kanpoko jokalariek normal izaten duten altuera, eta gero ja barruko jokalariek 2 metrotik bera profesional mailan normalen ez da egoten. Eta maldin badago, izugarrizko jokari puska delako. Bestela, eta batez ere, 5 bestela joazten duna pibotak, 2 gertu biltzen dira ia denak. Eta hor dago, aldea, nahi dut esan, dala kirol bat non dauden jendia beraien artean 40 zentimetro eta 40 kiloko aldea daudela. Bai, kilo nahi baita... Eta kiloak oso garrantzitsua dira, hemen toki hartzeko, ero borrokatzeko, ez? Hori da. Ze hemen jendia bakarrik geratzen da baloia doan tokian, baina hor beste borroka bat badago, ez? Bai, azkenen... Toki hartzeana, eta... Toki hartu behar da, eta bultza behar da, blokeoak izeneko hartu behar dira, bentaja txiki bat ateratzeko, eta batez nire kasuan bentaja hori ez badut ateratzen, ez dinez bota. Eta defentsa nirekin da horako, orduan, jugadore bakoitzan habilidadekin baita, bota beharrean barrura joan, pasa, azkenen zela jaso handia da, eta ez zu bakarrik jokatzen, eta beste lauak begiratu baituzu, eta horregatik handa pixkat. Eta bueno, eta ero arauak eta hor, egia esan, gutxi hori faltak eta... 5 falta bakoitzak. Bai, hori 5 gehiena, gero bestela kanpora. Bai, hori da. Eta gero Hasieran 2 falta inezkeo, normalena izaten da bukara arte, behintzat 3. zatira arte ez jokatzea. Bai, hor aldaketa nahi dituzun beste inaldira. Bestela, 3. inezkeoia jokatzeko problema asko ikusten dituztelako, eta orduan hobeto izaten da... Gordetzea, ez? Gordetzea, hori da. Bukara arte. Gero doblesak eta pasoak, eta 2 pauso bakari daude matea. Ez da balomano bezala irudiela. Bai. Eta baloi ezin daulan binaka. Dobleak dira, hori bi eskukin, edo hartu eta bote eman berriro, eta horrelako gauzak. Behin hartu ezkeo, ezin ezu. Bueno, baina norbait joten bada partidu batera, hemen gerturatzen bada 6 plaza, holako 6ak ikusten, 6 puskak. Neiko azkar hartzen den kirol bada, ez? Piskat onduan norbait jokit eman zu piskat asatzen dizuna, ez? Hori da, bai. Nik 19 urte amezki jokatzen da, nire ama oraindik ezak saskibaloiko ez da arau bat, eta ikustea joten da. Eta ikustea? Eta ondo pasatzen? Eta ondo pasatzen du azkenean. Helburu hori da, ez? Saskibaloia da kirol bat oso azkarra, partiduan segituan sartzen zaituena, eta orduan ondo pasatzea
oso erresa da. Eta entzun duzu, eta Gipuzkoan, haizue, maila dagoela, Bueno, Gipuzkoan, Euskal Herrian eta bueno, ACB mailan, horre Bilbo eta Gasteizkoa daude. Eta zuek, bueno, baina arte ontzaete, zenbat urte ontzineten? ACB mailan hemen, zuzen ezakitzen bat urte ez, baina mentzat, 7 urte, ni ustez baietz, mentzat. Iago ere bai, igual. Eta zu beti ontzara Donosti, ero kanpoan ateatzea tokatu behar izan zaizu, nola izan da zure pixka kirol ibilbidea? Ni buelta gehiagi eman ditut. Aukeran buelta gehiagi, bai, ez? Tolosatik, 9 urterekin Tolosan hasi nintzen, Atake izeneko klubean, betiko nire klubean, eta, bueno, hor izan nintzen, 16 urte arte, eta nire juveniletako azkeneko urtea, joan nintzen Donostira jokatzea Atletiko San Sebastian klubera. Bertan urte hortan, arazo ekonomiko asko izan ziren eta desagertu egintzen pixkat goiko taldeko saskibaloiak, eta orduan askatuak taldera joan nintzen. Nire lehenengo urtea senior mailakoan bertan egin nuen. Etzen oso urte ona izan netzako, gogorra izan zelako, batez zen ni uste etxetik kanpo jokatzea eta seniortako lehenengo urtea, pixkat kosta intzitekelako, pixkat bai. Eta hor izan nuen, entrenatzaile bat, teknika individuala edo bakarkako jokua niri laguntzeko prestontzana, izugarri lagundu zidana, eta lortu zuen ni Burgosean proba bat itea, eta izugarrizko egia esan baldin badet, izugarrizko proba bat aitzaiten, eta urte hortan Burgosea joan nintzen jokatzea. Ze mailatan, zegoen orduan Burgos? Burgos zeon, ni aurten txapeldun gatu nahi hortan, da ni bigarren taldean jokatzen nuen, zala Primera Nazional izeneko taldean. Mailan barkatu. Ikasteko eta bai ondo, ez? Eta orduan urte hortan ikasi nun, beti izan duten bezala, saskibaloi profesional izateko egin behar ez dena. Eta zer da hori? Juerga gehiegi. Karo, etxetik kanpo, Gaztia. 18 urte. 18 urte. Hor ikasi nun, saskibaloi profesional nahi banun izan, ze ez nunin behar. Bueno, haizu zerbaitetako bitza bali izan bazizun, ondo. Ni beti izan dut, urtero talde guztetik pasan izan zerbait ikasietela beti. Nik hori ezautuk, nik kuadrillako eta izan ditut zestapuntistak. Eta hori gertatu zitzaian baita, 10 piku urtekin 20 egin berri, estatu batuetara jutea, zestapunteira jolaztea. Eta bueno, ez da garai batean irabazten zan beste diru, baina bueno, azkenean dirutxoa irabazean, eta gero, bakarri zaude, Gaztia eta ez da izan, eta bere izan. Erxagoa da bai. Junitzena kirolari egin da junitzen, da bueltatu naiz, hamburguesa egin da. Ni 10 hilabete nintzen, da azkenean etxea etorri eta berriro ere etxeko arauak, aita ondoan, eta kosta hitzaiten berriro bueltatzea, baina azkenean etxean da, eta beraz aitak xeretasun batekin nintzat zuzen jarrizten. Eta hortik aurrera 2 urte nintzen Azpeitian jokatzen, non bigarren urtean gainea Pablo Lasok ACB mailan joatzen Gipuzkoa Basketek, deitu zidan beraiekin entrenatzeko, eta Azpeitian jokatuz. Eta Azpeitian igo ginen, kategoriaz igo ginen. Le Plata mailara. Eta Pablo Lasok deitu izan nahi ilusiko zizun, ez? Egia esan, behin deitu izten entrenatzeko, lehenengo urtean Azpeitian nola, baina oso nerbeso joan nintzen eta entrenamendu oso kaskarra inun. Eta bigarren dei horrek bastante harritu ziten, egia esan, eta konfiantza aldetikan beti Pablokin oso ondo eman izan naiz. Euskadiko selezioko entrenatzea izan darako ere baita. Eta orduan beti beraekin ematen nau, eta egia esan asko eskertzet bere laguntza hori. Eta gero hortikan, 2 urte GBC-en ACB-en nintzen, Gipuzkoar bakarra taldekoa. Hor berriro bigarren urtean asko jokatzen ez nuenez eta berriro ere pixkat saskibaloiak gozatu nahi nuenez, berriro Azpeitira jo nintzen, Le Plata taldera. Askotan ez behiratu inbardu batek, ez? Baloratu agar zen nahi duen jolaz, goi mailan egon, baina eserik azkenen goi mailako dirua ere baita hor sartzen da, ez? Dirua ekitzea, gaztea, baina jolaztea gustatzen zitzen. Garrantzi gehien manion jokatzeari eta ikasten jarraitzeari, eta hor egia esan, Azpeitin berriro 2 urte jokatu nituen Le Plata mailan. Horrekin nuen aukera, bigarren urtean, urte hona egin nuen Azpeitikin, eta falta hitzaiten kategori bakarra jokatzeko, hemen mai guztatikan leborot maila zen. Eta agente bat daukan momentu horretan, eta esan nion, mesedez, lortu leboroko talde bat urte hona indet, eta ni usteet merezietela, eta saiatu ezkio behintzat, eta
momentu hortan zai-zaia zeon, eta ja Le Plata mailan Castellón talderan joanean ja, deitu zidan, kiroldegian egon entrenatzen, atera nintzen kiroldegitik eta esan ziten. Lortu dizut talde bat Leboron, diruz ez da oso, ezakit, zaila da igual diru aldetikan onartzea, baina Leboro taldea da, talde ona da, nire ezaguarekin zijoan talde bazan, joko azkarra, kanpotikan jaurtik eta asko, eta orduan niretzako oso ona zan, eta azkenean Ovidora joan nintzen. Eta Asturesen pasan nun urte zoragarria. Asko ikasi nun, batez ere baita erdera baita pixkat ikasi nun gehiago, ze parrik ez izutera hasea. Burgoseko urtean bastante gaizki pasan nun. Netaz parrik ez zutelako. Batez ere errea asko markatzen dugu eta pizza. Tokatu zuri ere hori zitzen, ni hori bezautu nuen 15 urtekin ero jun hor futbolian hor Bilbone entrenatze bestatzu eta barriken zuten, marra bakaz. Eta hor ikasi nuen, lesio fuertea izan nuen, non ez ziren utzi nire joku guztia ondo itez, eta 3 hilabete jokatu gabe izan nintzenan. Zautu ezo alde hori baita, lesiona eta... Alde ona eta alde txarra beti. Nik nire hankak ez daude oso osasuntxu, eta azkenen... Azkenean, zuen mutila hundia zaete, baina, saltoak, korrika eta... Kontaktu asko. Eta hor gehien zein sufritzen du? Belaunak eta horkatiak. Bai. Nire batez ere eskubiko horkatiak daude, txikiduta daude, eta urtero arazo bat eukitzen dut, aurten, ezakit izan da milagro bat, ezakiten, baina ez dut euki... Dena batu da, orduan... Bai, eta orduan, eskertu dut eta gero hori. Tolosara joan nintzen, Oviedo eta gero, psikologikokin nekaduta, lesionatu 3 hilabete, bakarrik Oviedon, ezin jokatu, eta esan nuen, saskioloiera azken aukera baldin badauka mintzat, eta batez ere oso garrantzitsua zena zala lana lortzea saskioletikan kanpo, eta esan nuen, Tolosa jungo naiz, nire herrira, nire lagunekin jokatuko dut, eba mailan zan, ez da maila txarra, etxean nago, neskarekin, aita, arreba, ama, dena, eta urte zoragarria, nik oso ondo pasa nuen, egia da nire taldekidei urte gogorra izatea egin niela, ni profesional izan da asko exigitzen nulako, baina azkenen urtea 6. posto bukatu genuen, sufrimenduz bukaran sufritzen asko, baina azkenen lortu genuen eta hor deituzten udaran Porfirio Fixak deitu ziten bertan aurten beraiekin jokatzeko, eta Eta ze urtea? Azken 2 urteak, zoriontzu. Bai, azken urteak, bai etxean, eta biak etxean ez, baina bat bai Tolosan eta bai hemen Donostin. Izan da zoragarria, asko ikasi dut, aukera eman dit saskilotikan kanpo lana egiteko, Tolosan 2 talde entrenatzen ditut umenak, azkenan nahi gustatzaitena nahi erakutsitakoa erakustea da, eta pozik. Baina hori zenbat, esan duzu ja 3-4 aldiz, eta 29 urte mordoska datzu mundu enten, ala ere ikasi. Beti. Ikasi eta pilat ikasi eta ikasi. Azkenen, nintzat, saskiolan gatik ez nizik getena ikasiko eta prozesu bat izan da beti ez. Hasieran gaztea zea, ona zea, eta denak esaten ditut ez ona zean, baina ez zu ikasten, ez tenkabite zea ez. Arroza paratzea izu eta arroza pasazkeo. Arroza ez zama dezaigu pasazkeo guri, ez? Arroza berezia da ez da pasatzen. Ni pixkat hemen kontu kontari nebe suskua garbitu hor, bai, aprotxatu. Arroza egosten dugun bitartean, hemen inditu aguakatea moztu, tomatea induana zuritu eta ziak endu eta laukitxotan, zagarra, gero hartoa hemen daukagu, banan ere moztu dugu, eta hain bakarrik izango dana, saltza egitea eta horri ura kendu eta ostea. Ja, nik uste osai guztia dauzkagoela listo, izango dana, hemen urai, lehen tomatea erabili dut hemen itxeko, otarra izkat bertan egosiko ditut, gatza bildur gabe. Itxaskiak eta egosteko normalean hobena da itxasoko gatza erabiltzea. Eta horre, ez badukazu itxasoko gatza, bota bildur gabe gatza, barra, eta horre egosi. Orduan, irakiten daren, listo, eta hau esan dakoa.
hau izozgailioan gorde, eta egun batean inbar baduzu arrain sopa batero, hau erabile. Hau bota ez azue bota. Ze hau, azkenean, urria. Erabilpena emango digu, seguru baietz. Eta ura irakiten dagoenean, otarraizkak ez dute holan 3-4 minutu, nik uste egosita izan dut. Gero urrotzetatik pasa, eta listo. Eta plantxa bat baldin bakozu eta plantxatik pasautan egaitu zuen, hori ja, bakoitzak bere gustora. Arroza behituko nola dagoen, eta nik uste, pixka... Bueno, utzi guzue, 4-5 bat minutu, garbituko du pixkat, eta izango ditu otarrainskak esan dakoa. Otarrainskak ingo ditut egosi eta ero ostu ingo ditut. Eta arroza ostu ingo dugu eta listo. Ensala montatzea. Bueno, Lander, ja osai guztiak listo euskau. Arroza, egosita eta ostuta. Hemen otarrainskak ja behin egosita euskagola, hauek ez ditu uretatik pasa. Hola, nepela jarriko ditugu. Eta gero beste osai guztiak gainetik, ingo duna. Oitu, botako izut. Ondo, ur pixkat ondo kenduko jotu, negan ura dauka. Hemen. Zin guztut, honekin. Gu biontzako eta horratzen dauden beste guzti horien dako. Nahikoa izango dela. Oin jana aipatu gola, zain duen behar zu asko dieta, kontrola asko ematizute. Oin, osai guztia bota hemen, Lander, eta danak oiara batekin astu ingo ditu. Bale. Hauek. Egia esan ez digute asko exigitzen, baina bueno, ite egutena da hilabetean behin grasa hartzen digute, barkatu, eta pixatze digute 2 astez behin, eta bueno, hor ikusi dituztelako baremo batzun barruan, ezin garela pasa. Egia esan aurten, bastante lasai ibilidia, ACB-ko urtean, kontrol gehiago, nik problema asko nituen kiloak hartzeko, eta oso gutxi pixatzen nuen goi-mailako kilolari bat izateko, batez ere saskiboloikoa, ezta? Eskatzen zuten pixu gehiago. Eta orduan intziaten izan zen, dieta bat jarri kiloak hartzeko. Hola, suertia, Niko, danak egongo diego olako dieta bakuneko benduke. Eta, bueno, hartu nituen kilo batzuk, eta, bueno, batez ere gu herritan, guertako janarik asko lagun kiloak hartzeko. Erraztasuna daukatu horiek, ez da izar daukaten, nolizia. Edo baina hortu, hau dena nahaztu lan kontuz. Eta nitxoin, baina segi kontatzen, ingo gana hemen, mahonez daukat, esne gaina, limoi zuku pixkat, ero laranja zukua nahi duzuena, eta kurria. Gero, baita, pixkat fintzeko, hemen gorde dut ura, erabili duana otarrainskak egosteko, eta honek emango dio beti, otarrainska zaporia gehituko dio gero pixkat, kusiko tolan lodiero fina dagoen horren arabera, eta listo. Zuri jarri zuten, zure pixu, ze pixutan ibiltzen gustora? Nintzen iristen, berek markatu zidaten pixu bat, 82-83 kilo. Baina nintzen 80 iritsi ireiten. Eta orduan, lortu zuten igotzea 82-83 eta orduztik enaiz jetxi. Eta guain adibidez, 84-85 kilotan nago, eta gira esan oso. Baina ala ere, eta hori, ez dakit, nik ez jakina naiz. Ez da gutxi? Pixka keixokin hobeto, o zure posturako? Adibidez, nire posturako eta nire ezaguarringatikan nik azkartasun bat behar dut, azkar bota behar dut, eta orduan, erabaki horiek azkar hartu baritutenez, eta batez ere harina izan behar naizenez, ni saietu ziren behin, bai gimnasion lana gehituz eta hartu nituen kilo batzuk eta indar hartu nuen, baina azken jaurtiketak poliki hasi ziren ateratzen, nintzen nahi gustora sentitzen eta esan sentitzez, baina Nizuk esan zen holan, nik ezin dut, ez neon gustoa eta esan nien, sentitzez, baina egia da gero baita gimnasioko lanai pixkat alergia diotela, ez? Burni altxatze horrei ez naiz oso... Oso lagun, ez? Baina beharrezkoa da eta udaran ere baita aritzen naiz pixkat, ez asko, baina ibiltzen naiz pixkat. Naiz korrika egiten, asko guratzait korrika egitea, leheno atletismoan ibiltarkoa naiz eta oso gustoko korrika egitea. Baina, bueno, azkenean, zuk esan duzuna, zure kirolean indarra beharrezkoa da, eta horren gimnasio lana nik uste dut nahi eskoa dela, ez? Bai, azkenean indar hori, gimnasiokoa eta suplementazioko lanekin, proteinak eta ematen dizutena, janariarekin eta, bueno, lortzen da azkenean indar puntu bat oso beharrezkoa dena. Hemen, ni bagizue olakotan, einalko nuke hartu, eta saltza honi guztia honi nahaztu,
eta gero utzi ja dena nahastuta eta sapore hau izango zuen. Baina nik aukera nahi hau ezer gabein eta gero norbaitek nahi badu hau olioa eta ospinak inda bakarri jan, libre. Orduan garbi hau gehatzen da, hori zuek ikusi. Eta bestela, saltza, beti haukazu. Baina hau txukun horrela, jarriko du, politxo, bikote jartzeko. Gaur, aitzakirik ez daukazu, Ez. Ensala dakizu egiten. Bueno, ez da, a ver. Nik uste dut, aguanta, ez dutuko dio, espada. Eta holan, ziurtatzen du esaigula eroriko. Koloriak, saporia, textura ezberdinak. Eta oin. A ver. Barrura. Barrura. Iraungo. Saskibalaino jolaste baino. Zaila. Besti postu berdinen jolastu izan duzu, ero muitu zaitu holan tokiz da? Ez, azkenen, adibidez Tolosako urtean, erabiltzen ziaten baita jokaldi batzuetan, barrutikan lau bezala, batez ere igual kategorietan, nire postukoak baino altura gehiago, eta igual habilidade gehiago, esperientzia gehiago, eta horrek azkenean jokaldi batzuk betetzeko errestasun gehiago naukarako, ez? Egia esan beti izan naiz, jaurtitzen trebea, ez esango gona, bestela oso itxusi gatzen denako, eta egia esan hori izan da nire joku aleti bintzat hori izan naiz beti. Baina hor estadistika batzuko tenio zuen, horre ez da izen bateko irukotan ez da izen bat, eta zen mozkoa da Euskal Landarrek? Estadistikatan azkenen aurten, uste duna baina hobeto bukatuet, jolastu ditut 18 minutu, usteet, media, 7 puntu baino gehiago sartu ditut, eta 7 puntu baino gehiago baloratu bet. Eta hori nola da, balorazioa hori? Balorazioa da azkenen, bota dituzun jaurtiketak kontatzen dira, orduan, sartze dituzunak egiten dira gehitu. Bait dituzunak kendu, erreboteak gehitu, asistentziak gehitu, baloiak galdutakoak kendu, puntuak kendu, baloia lapurtakoak gehitu, eta gero dira, faltak zuk egindakoak kendu eta egin dizkizutenak gehitu. Eta horrek, eta zen moduzko da hori, zuk esan zure estadistika? Jaurtitzea egientzako estadistika honaita oso zaila da. Azkenean asko bota eta dena sartzea zinezko izaten delako, eta reboteak ere betire balorazioa asko puztutzeautelako. Claro. Eta irukotan da zen moduz hiltzen zen? 122 uste bukatutela. Bueno, uste duna baino, eta botaten guztiadeko. Asko botatzen zuela? Nik bai. Eta hori, zentrenantzariak esate dizu, o landaret? Aurten utziate. Libre, bai, esan? Aukera emate daukasunean? Bota. Nik esango izu, noiz bota, bestera aldatuko izu eta jungo zea xerlekoa berriro. Orduan horrek aita lasaitasun bat emate ziten. Bai. Bueno, orduan entrenantzariak ondo bota. Oso ondo. Bueno, guk gure aurreneko errezeta indugu. Itxura, polita, mintzatola, koloretsu bat bai. Hau, goixe, gustatzen zaio nahi saltzakin gehiago? Egia, bestela einaldu zuena ospina eta olio hemen bota bertan, pixkat, hau ontzeko, eta gero saltza pixkat gainetik. Hori ja, bakoitzak, libre. Zerradezka hor dago zo, Lander, baina puskatu inbar da, hoxe, aukarrena. Ni horrena? Bai, zuelena. Zer afiatzen? Beste! Nik ingo da billo, horrela, hau, holan. Sagarran puntua, ni pila ustetea izan da, Sabore pila dude. Bai, oso guztua. Erregatzen da, Oso guztua. Kurriak ematen diolako bizi puntu bat. Baina, bananan, bai, nabaritzen da gehiago gozoagoa da. Bai, ematen dio hori, bai. Eta testurak, eta... Ni beste otarrin zara pongo dut, Hau, ogia izango basan moduan, ogirik ez daukago, otarrinskakin.